Bueno, entratu nintzenean seria nengoela, ba, lanean nengoen, beste programa baten, eta repra ditu zian, eta, bueno, repraren izena ikusi nuenean, zanon, uff, notizia dator ez dakitu nola txarra, ona izan zen, hasi que oso pose garri nintzen egia esan. Eta, bueno, nola prestatu dudan pertsonaia, ba, azkar-azkar ezin dizuet kontatu nola prestatu dudan, baina, bueno, nahiko nukena, baina denbora gutxiago izan dut, hori egia da. Baina, alere, gidoiak topera irakurri, bai euskerazko eta bai erderazko bertsioak. Eta gero, azken bateren saio asko ditugu, beste aktorekin feelingak eta sortzen dira, hor gauzak sortzen dira askotan. Eta gero baita ere, hola orokorrean zer esatearen, ba, bueno, beti bilatzen dut zerbait, nerearen gan zerbait. Itxasok eta bai nereak partekatzen duten zerbait, bai pentsatzeko erak, izaerak, bizipenak, eta bueno, horrekin guztiarekin puzle bat eginez, ba, askotan sortzen da pertsonaia, eta gero baita ere rodajean bertan ere bai sortzen dira edo boro biltzen dira pertsonaiak lanean bertan aurkitzen direlako, ba, ez dakit, gauza eta detailetxo asko. Hori oso orokorrean azalduta, eh? Ba, rodaje egun bat izaten da, datozela nire bila goizeko zazpiretan, seiterritan, depende ze horretan azten garen, baina, bueno, sortzietan ere bai. Kartzen haute ona, eta joan barra izuzenean makillajera eta pelukeriara, ba, dena aldatzeko. Hasi rodatzen, eta batzutan, depende non rodatzen dugun, ba, han bertan aldatzen naiz, edo berriz ere pasatu behar naiz leku berdinetik arropak aldatzera sekuentzia eta sekuentzia tartean. Gero baita ere bokata jatzen dugu hamarretan, eta gero bazkaltzera joaten gara, eta hori da eguneko honena, ze oso ondari gara bazkaltzen. Hori pixka tarriskutsua da baita ere, baina bueno. Eta besterik gabe, egun luzeak izaten dira, baina bueno, nik asko disfrutatzen dut, oso ondo pasatzen dut rodajean, eta asko gustatzen zaigu gainera makiak jez eta arropa saldatzea, beraz, ba bueno, niretzako oso egun politak izaten ari dira. Ba, rodaje honetako giroa oso ona da ere esan. Ekipo txikia da, gure artean oso ondo eramaten gara, edade ezberdinak ditugu, osea, edade tarte handia dago eta gure artean oso ondo eramaten gara, ikusten da nola elkarremanak ezberdinak diren, eta baita ere broma asko egite ditugu, niri bereziki bromak egite asko gustatzen zait, eta jo plaza horari gehiago. Orduan, pues, imaginatzeu zu, hau da, koktel molotov bat, parrasko honik noiz bait, ba, bueno, ba... Kontuz esatezun, porque es... Kontuz esan dezun. Esan ez du, edade diferentzi zer dama? Ei! Zer dama? Zer... Bueno, ba, ikusten zu, hau da dagoen ambientea. Demora guztian barrezka, gero batzutan sufritze gure bai, baina orokorrean gozada, gozada bat. Jo, ba... Ez luke jakingo, egia esan, ze sekuentzia guztetu zaian gehen grabatzea. Asko egin ditugu, oso politak, bai Jonekin, Jon Plazaorakin eta baita Itzi Atienzakin egin ditu danak, eski oso polita dira, oso ezakit, gogorak aldi berean, eta hoiekin, bueno, estena gazi gozoak dira, ze disfrutatza dituz, baina era berean sufritu ere. Gero baita ere surfeko sekuentziak oso divertigarria dira, zeren ondo pasatzen zu, eta nola, ba, bueno, ja, bakizuen ez nik zeo zer surfeatzen dudan ez, ba, ondo pasatu dut olatu tartean. Eta gero nola ez, osea, gaztenekin, bai, Xambu, bai, Nere, Aritz, Arnatzekin, eta, bueno, beste itzi manerokin ere, ba, gure artean grabatu ditugu sekuentziak oso divertigarria dira, oso roio hona dako agulako gure artean, eta eske oso ondari gara pasatzen roda jornetan. Ez zindut aukeratu sekuentzia bat.